Kaixo, egunon, gaur 8. etapa, hasi deu, Egoinatik Boloitara. Atzo, herriko sarreran, izugarrizko ekaitza garrapau ziun, zingorra eraki botatzen zuen eta kaskarreko golpe batzu hartuta. Baina, bueno, humorez eta gozatzen iritsi ginen. Gaur 55 kilometro inguru ingo jau, ikusten dizun bezala, baso ilun ehar hauetan barrena jungo gara, eta gaurko gure ikusiaren aldeko lema errespetatuak izan nahi dugu. Dano nahi eta behar dugulako errespetutik tratatzea. Dano gara desberdinak eta dano ditugu behar desberdinak. Beraz, errespetutik deno bizitza duin bat garatzeko aukera izan dezagun. Saiatu gaitezen inoz kritikatu gabe, errespetuz mundu berri bat sortzen. Eta ez ahaztu, hau pasuak eta